uste gaur egun autoestima hitza, non nahi edo errexera biltzen duen hitza dela, baina jabetzen baldin bagea ze inpaktu daukan, ezta? Norbeak bere buruakin daukan autoirudi hori, konturatzen gea munduan egoteko eta izateko modu bat markauko digula, eta beraz bestearekin erlazionatzeko moduan inpaktu handi bat eukiko gula, ez? Haurtzaroan bereziki, guraso, hezitzaile edo erreferente geanak, inpaktu bat edo eragin bat sortuko hau. Kurioso egite zainei batzutan, guraso edo irakasle bezala ez dakaulako adituak izan beharrik, eta askoek esate diete, baina ni ez naiz psikologoa, ni ez naiz autoestimaan aditua, eta ni bakit gaur honek edo gazte honek, baina ni zeingo epa, nik ezin dut. Eta hori errealitate bat da, ez dakau, danok izan beharrik espertuak, oain, eragin bat edo inpaktu bat eukikula ezin dugu ebitau hori, ez? Interakzioan gauden momentuan, informazioa ematen nahi gehalako pertsona horri, nik ze irudi dakaten zutaz, nola ikuste zaituten, bale? Eta haurtzaroan bereziki, helduak begiratzen duen begietatik deskubrituko dira behaiek. Orduan, nik ez bat konfiatzen ume batekin, berak zaila eukiko bere buruakin konfiatzea, ezta? Gero ordia, handitzen dijoazen bezala, eta harremanak ere zabaltzen dijoazen bezala, kideek eta lagun edo berdinen arteko gertatzen dana, eta hortikan jasotzen duten informazioak ere, inpaktu bat eukiko, noski baietz, autoestimoan, eta gero eta gehiago, ezta? Berdinenak. Bai, eta hor, ostras, pixua handia izango gu, ezta? Kideen begirada, kideen presioa, ez? Gustukoak ez diren gauzak presentatzen zaizkigunean, normalean automatizauta daukagun hizkuntza motak ematen gaitu, esatea, eskezu beti, eskezuk ez duzu baina zaiten, eskezu beti nolakoa zean, eskeztia... Eta hor, aigea behataz informazioa ematen, beha zein dan esaten aigea egoera hori. Eta egoera hori gaina errepikakorrak dienean, nahikoa da, 3-8 aldiz errepikatzea, zu nola ikusten zaituten, informazio hori berak ere barneratzen juteko, ez? Orduan, hor da erronka, niretzako, gatazkatsuak dien egoera horien aurrean, manifestatzen dena edo kanporatzen den hori gustatzen ez bazaite, ea nola egin dezakedan, deskubritzeko eta zeharkatzeko eta ikusteko jokaera horien atzean daun pertsona. Hori izango zen, ez? Azkenean autoestimoa, haure gustatzen zait argitzea, ez da autoestimoa altua edo bajua, edo autoestimoa positiboa edo negatiboa, niretzako autoestimoa da alineauta egotea, bat egitea, benetan gean pertsona horrekin, ez? Eta naizen bezala izateakin gustora edo arro egoteakin. Claro, naizen bezala izateakin garbi dauna da, pertsonak ezin deula denbora guztin, dana ondo eta perfecto eta besterik alderikin gabe, eta hori ezin da, bale? Orduan, nola deskubritze dugu pertsona horren edertasuna egin duna ederrezpada izan ere. Eta hori da, ikastaroan ere aigeana hortik arraskatzen eta horra iristen nahian, ez? Irakasle bezala ere, oin izan dituten gauza daudenak berdin, zartu genituzke, gehigarri bezala jarriko nukena da, gelan edo taldean edo egoteak ere, beste aukera batzuk emate izkigula, strukturak beak ere, ez da, lantzeko beste dinamika batzukin edo proposamen batzukin, ez, bakarra naiz, unikoa naiz, baino berdina naiz, ez naiz bestea, baino gehiago eta ez da gutxillo ere, eta haueke lantzeko dinamikak. Eta gero, orokorrean, esango nuke autoestimoaren elikatzeko moduak ez diala ikasle bakoitzaren beharrak ere, atenditzea edo asetzea, ulertzea, eta bereziki erritmoak errespetatzea. Eta hori, esango nuke ikastetxetan, intentzio honez beteta daola eta jasotzen diala, ikastetxetako kurrikulumean eta zean, ikastetxe bakoitzak markau nahi ditun irizpidetan, hezkuntza eta atentzio individualizatua eta pertsonalizatua eman nahi delako, baina gero oso zaila egiten da ikastetxean, ume bakoitzaren erritmoak errespetatzea, eta horreke asko markatzeu, ume bat ez badao prest oendikan irakurtzen edo jazten azteko maduratiboki, fizikoki, emozionalki,
Claro, hor dago, anistasun handi bat, eta hor nik konpara egingo naiz, edo hor nik ikustet ni ez naiz gai, edo nik ez dut ondo iten, eta besteak bai, eta gaina irakasleak gustatzen zaio ondo iteuna, eta nik... Hor informazio asko dikoa ikasleentzat, eta hori denak, irakasleak ehaldu nahi du, baina badakigu, gai hauek zaintzeak daukan garrantzia zein dan, eta beraz, gauza hauetan zenbat eta gehiago trebatzen gean, ekarpen hobea egin dezakegu, ezta? Bai, atzo hasi ginen bereziki arrisku handi bat ikustet ikastaro hauetan, sartzen geanean haur eta gazten autoestima elikatu nahi izaten, eta ikasi nahi izaten guraso edo irakasle bezala gauza hauek, hobetuta ondoi nahi dutelako, eta arrisku eduki dezakegu horrek gure autoestimaren kontra egiteko. Hau da, emateu irakasle edo guraso ona edo hobeagoa izateko, beraz horren ere balioa zein da, nola baloratzen naiz guraso edo profesional edo pertsonalki gauzak ez baitut hain ondo iten, edo hobeto ite baldin bado, edo gaizki irtetzen bait, ikaslei edo aurrei eman nahi digun hori gure, gure kontra jarri dezakegu. Eta hori iruditzen, koherentzia aldetikan nik ez nago lasai, hori hola plantatzekin. Orduan, atzoko goizeko parte bat dedikauen nun baita ere gure, heldu bezala gure balorazioa ere kokatzen, jakinda, gauza anak ez ditugu lasmauko, hankasartuko deula, gure seme-alabe edo ikasleengan inpaktu bat sortuko deula, eta horrekin pakean egoteko, eta horrekin pakean ondoren, oingoazen ze gehiago egin dezaket, jartzea, porque bestela ze egin dezaket, ni guraso hobeagoa sentitzeko, edo kulpa sentitzeko, edo... Eta hori kokau gendun, zen niretzako hori pieza hori importantea izan da. Eta gero, bai sartu geha, bizkat, autoestimaren elikatze fase hortan, empatiaren erramienta ere oso boteratxua ikustetelako, eta horrekin lan egin deu, edo hori dinamikekin eta praktikau deu. Etiketak ere, etiketak zuzenki joaztelako, eta etiketekin atzo lan desiente egon genuen, bai etiketa aliketa gehien barneratzen juteko, porque ezin dugu etiketeik ez euki, orduan alternatiba ikusten da, behintzat sartzea, aliketa potentzialidade gehien eukitzeko, edo etiketak behin jarrita daudenean eraldatzeko, eta hor ere, bi proposamen edo alternatiba landu genitun, eta gaurkoan gehiago gabiltza proposamen konkretuak, eta ariketak, eta nola inditzazkegun, pixkat landu nahi baldin badia, autoestimaren kontu hauek. Igual gehituko nuke bai, eta oain gelditzen zaigun tartean ere, irutzeit beste parte importante badala, hitzein deulako gustokoak ez dian jokaeratan, nola zer egin dezakegun, baina txamponaren beste aurpegia da baita ere, gustatzen zaizkigun gauzak egiten dituztenean, porque bestela autoestima emateu, autoestima hona daga, porque ni gauzak ondo ditut, eta ondo indet, eta onena naiz, eta gola sartu ditut, eta nota onak dazkat, eta orduan, baina horreke menpekotasun bat sortzeu, porque jarraitu beharko ezu hori dana eukitzen, edo lagun asko eukitzen, edo ez dakiz ere eukitzen, nire buruakin konfiantza eta baliotsua sentitzeko. Orduan hori ere trampa handi bat ikustet, eta orduan gustokoak dien jokara jarreren atzean ere, nola kolokau nahi deu, alineatzeko benetan nahi zen horrekin eta ez lortu behar izateko emaitza batzuk edo beste baino hobeagoak izatea ni potente sentitzeko, ezta?